Eta, bueno, bera nik uste Ingalaterrako erregeen barruan, errege izan ez nahi zuen bakarra izan zela. Osa, denak tronuaren gatik hiltzeko prest egon ziren, baina hau ez zuen errege izan nahi. Orduan hori izan zen bere tortura. Eta berak, edo zer gauza egingo zukeen, beste edo zer gauza egiteko, mendian egoteko, minutuak zenbatzen, berak zeukan oso bakarrizketa polita esaten zuela, berak zenbat emango lukeen mendiaren puntan egoteagaitik, ardiekin minutuak zenbatzen, orduak zenbatzen, baina berak ez zuela errege izan nahi. Baina tokatu zitzaiola errege izatea, eta egon behar zuela hor, eta bitartean denak besteak hiltzen, tronuan egoteagaitik. Egia izan dela prozesu zaila, justo tokatu zitzaigulako pasan urtean, COVID-aren olatu guztien barnean, oso entzegu gutxi izan genituen, izan zandana oso atropeiatua, denbora gutxirekin. Orduan, izan zandana, atera behar izan genuen lana oso denbora gutxin, eta, egin genuen izan genuena, ekipo guztia. Gero egia da izan zala oso eukin genuen jira Espainia guztitik, bukatu genuen jira Kanarietan, eta egia da olako antzeslan potente batekin, Jose Maria Pourekin, 11 aktore, Arrega Antzokiarekin, egon ginen hilabete bat Teatro Espainolen, Mataderon, hori izan zen zoragarria dana, baina egia prozesua izan zala, justo, esan dudan, nentorren komedia zen titulotik, izan zala prozesu zoragarria hor, egunero, ez dakit zenbat ordu lanean, eta izan zen justo kontrakoa, superatropeiatu orduan izan zen, gogorra, ez genuelako euki lan egiteko denborarik, baina, horrela da bizitza. Batzuetan horrela tokatzen da, ezta?